Hezkuntzako langilea kontsolidatu! Hezkuntzako langilea kontsolidatu! Bizkaiko Lurralde Ordezkaritzan okupazio bat burutu dugu. Hezkuntza sailak egin dituen lan eskaintza publikoetan, estabilizazio prozesuei dagokienez eskaintza handitzeko. Bereziki irakasleen kolektiboan, heziketa berezian eta sukalde eta garbiketan. Gure ustez esnaikoak dira egun egin dituen lanpostu eskaintzak eta eskatzen diogu negoziazio errealari eusteko maiatzak 31 bitartean. Badaude gaur-gaurkoz lanpostu batzuk oraindik argitara atera ez direnak, ezkutukoak direnak, bereziki irakasleetan laguntza zerbitzuak, euskalduntzeari dagokionak, irale, barnetegiak, lanbide heziketakoak edo berritzegunekoak, badira ere bai hezkuntza berezian eta sukalde eta garbiketan aldi baterako kontratuak edo lan metaketak urtetik urtera errepikatu direnak eta kolektibo hauek prekarizatu dituztenak eta behin-behinekotasuna handitu eta hauek ere bai gure ustez eskaintza horretan gehitu behar dira eta hezkuntza sailari ere esaten diogu erabakiak hemen hartu ditzala. Madrileko aginduak eta dekretuak albo batera utziz, hemengo langileekiko hemen hartu ditzala erabakiak. Eta horri lotuta irakasleen estabilizazio prozesuetan gehitu ditzala ohiko oposizio lehiaketa bitartez aterako dituen horiek. Beraz, eskaria da gurekin negoziatzen jarraitu dezala eta horregatik egin dugu okupazioa.